ZTB jardunaldi honetan aurkezpen bat ikia, konputazio kuantikoan inguruan, konkretoki adimen artifizialian, aplikauta. Eta, niretako aberasgarria da beti olako saioetan parte hartzea, gehien bat interakzio hori ez, eukiteiatik, publiko ezberdinakin, kasu honetan ikasle batzuk izan dira, uste dut importante dela eurako bai ikustia zetan ikendun lan munduan gabiltzenok ez, eta batez be teknologia mundu honetan, eta baita investigazioko arlo honetan, orduan ni oso guztu dago naiz. Nietako plazera bat izan da, ZTB-en parte hartzia, eta kasuntan erresonantzia magnetikoak apurua zela azaltzen eta holan, eta bereziki plazera bat da, Baiaran, Bergaran bertan itxia olako jardunaldi bat, ikasleekin kontaktua eukitzia, eta eukitzia kontaktuan inguruen daukoen beste ikerlari batzukin, ikusteko zer da bien pasetan, zetan itxen dugu lana, ikerlari xok, eta zer da bien inguruen pasetan.